Hau ez dut inoiz kontatu hemendikan, eta uste dut momentua haietu dela. Nire izena Joni da, Goizutakoa naiz, eta baserren bizi izan naiz beti, animaliz inguratua, pues bertako animali bat gehiago izanez. Oin dela urte batzuk, nire bizia goiti beti aldatu zuen viaje baten nun Mexikora, non lehen biziko 3 egunatan gainen aukin guziak enduziaten, eta bukatu nun obra baten lanen, panaderia baten lanen, eta azkenik familia batek pues berakin bizitzen utzi zian. Zorionez, jende zoragarri pila bat ezautu nun, eta ikasitako gauza pila batekin, hilabete batzuk ta gero, onara bueltu nintzen. Haietu bezin pronto, ETV batetik deitu ziaten, reality berri bat martxen jartzen aiziala, eta ber parte hartu nahi joten nun. Eta holaxe, pintatzen pute dekeuki gabe, Arimaren margolariak izeneko programan parte hartu nun. Joni kompetentziak kendu nahi du, ordua. Kuadroa hemen sartu dit. Momentu honetan odola daukiala irak itxentza ematen dit goa, lienzo hartu eta hemengo putzura botatzeko. Bertan ezautu nun jendez aparte.